Gaur egun erabiltzen ditugun material asko polimeroz osatuta daude. Adibidez, janzten ditugun media eta galtzerdiak nailonezkoak dira. Gaur, polimero sintetiko honen sintesia burutuko dugu. Horretarako, erreaktiboetako bat uretan disolbatuko dugu. Eta ur honetan kolorante bat gehitu diogu gure polimeroak kolorea hartzeko. Beste bigarren osagaia, urarekin misciblea ez den disolbatzaile batean disolbatuko dugu. Bi disolbatzaileak nahastezinak direnez, gure polimeroa interfasean sortuko da. Agatxo baten bitartez gure polimeroa jasoko dugu. Lehendabizi ura botako dugu, gure osagaietako batekin. Eta ondoren, pixkanaka gure bigarren disolbatzailea. Ikusi daitekeen bezala, gure polimeroa interfasean sortzen da. Eta honela lortzen da gure nailona. Kasu honetan kolore arrosadun nailona. Polimeroen familian polimero xurgatzaileak aurkitu ditzazkegu. Polimero hauek likido bat gehitzean hazi egingo dira eta likidori desagertuko dute beraien sarearen barruan. Ze hori ikusteko polimero bat hori aurkitu dezakegu pixoial honetan. Horretarako pixoiala iriki eta barruan dagoen materiala honako ontzi honetan jarriko dugu. Orain, likidoa botatzean, hau ura da koloratzaile batekin, ikusiko dugu ura desagertu egiten dela eta masa moduko bat sortzen joaten dela. Hau haziz eta horrela, umeek painala jartzen dutenean, ez da inolako likidorik kanpora ateratzen. Ura desagertu egiten da eta bertako materiala hazi sare bat osatuz. Kaixo zientziazaleak! Dakizuenez, oso garrantzitsua da eskuak maiz eta egunero ondo garbitzea, batez ere gaur egun koronabirusa gure artean dagoela. Baina noizbait pentsatu ez dute zergatik? Ba oso galdera ona, esperimentu bat prestatu dugu honi erantzuteko. Platera honetan piperbeltza eta ura daukagu. Demagun, piperbeltz puntu hauek uraren gainazalean dauden puntutxoak koronabirusak direla. Da pentsa dezagun platera gure eskuaren gainazala dela. Orain nola kenduko dugu birusa? Ba, hartuko dugu kotoizotz bat eta xabiarekin bustiko dugu. Orain zer gertatuko da kotoizotza urarekin kontaktatzen dugunean? Uala, koronavirus guztia aldendu egin da. Berdina gertatzen da eskuak xaboiarekin garbitzen ditugunean. Zikinkeri guztia urarekin aldenduko da eta arraskatik jungo da.
Hau gertatzen da, xaboiak agente tentsioaktiboak dituztelako eta agente hauek uraren arteko indarrak puskatzen dituzte. Horregatik, piper beltza ezin da mantendu uraren gainazalean eta koronavirusarekin berdina gertatzen da. Koronavirusa ezin da ondo heldu gure gainazalari eta urarekin joango da. Baina zer gertatzen da eskuak ezin ditugunean urarekin garbitu, adibidez iturritik gertu ez gaudelako? Lasai, horretarako ere erremedioa dago, gel hidroalkoholikoa asmatu zen hau konpontzeko. Egia, gel hidroalkoholikoa naiz eta koronavirusa gure eskutik ez kendu, birusa desaktibatzen du. Hala da, birusa gure gorputzean, gure zeluletara sartzeko proteinak erabiltzen ditu, eta hauek birusaren gainazalean daude. Alkoholarekin proteina hauek suntsitu ditzazkegu. Egingo dugun esperimentuan, arrautz zuringo bat daukagu eta alkoholarekin nahastuko dugu. Ikusten dezuenez, arrautz zuringoa koagulatzen da. Arrautz zuringoa proteinaz beteta dago, koronavirusaren gainazala bezala. Eta ikusten dezutenez, alkoholak egiten duena da proteina hauek suntsitu, eta horrela bihurtzen da txuri. Mikrouinean sartuko bagenu bezala. Baina kontu zibili etxean esperimentu hau egiten baldin baduzute, zeren naiz eta arrautz zuringoa txuri kolore polita daukanez, ezin dugu hau jan. Bueno, espero dugu asko ikasi izana. Eta ondo pasatu izana, eta mila esker.